Kaixo! Kaixo, Bikote! Arratsaldeon, Bikote! Arratsaldeon! Zer modu zaudete, ongi? Txapelarekin, ze gustora, ez da? Urduri xamara, ez da, pixkat? Bai? Edo ez? Orain ez, ez da? Orain pozik? Ze postasuna, ez da? Txapela irabaztea, Bai? Olatzi eta Madalen. Hemen zaudete, txapel bat hemen ikusten dugu. Bestea? Bestea etxean? Nun duzu? Etxean, gordeta, ondo gordeta. Ondo gordeta? Bai. Baina etxera sartu eta ikusteko moduan dago edo ezkutuan dago? Ez, oin arte biztan egon da, baina oin ja eskutuan dago. Orain ezkutuan dago, ez da? Oso ongi. Eta etxean, pentsatzen dugu sekulako ilusioa izan dela etxekoentzat ere, ez da? Txapel hori hor jartzea, ez da? Bai, beti txapel bat edukitzea eta hor etxan jartzea, ez, beti ilusio handikin hartzen da. Baina pentsatu behar duzue, zuek zaretela palmares horretan aurrenak. Eusko Label binakako txapelketa zuek zaretela, hori betirako hortxe geratuko da. Hori gauzarra da. Bai. Eta, Madalen, bat hemen dago, lehendabizikoa hemen dago, baina etorkizunera begira lekua utzi duzue etorkizunerako? Ba, bueno, etorkizunean ingoxako lekua, beste geixo baldimatoz ingoxako lekua. Bai, ez da? Bai. Moski baiet. Eta txapeldunak zuek zarete, lehenbiziko txapeldunak zuek izan zarete, baina gainuntzeko emakumeak ere neurri batean txapeldun bezala sentitzen dituzu. Aurrera pauso handi bat izan da? Bai, ni uste hori aulako txapelketarik ez ditu jolasten, eta lehenengo izan da hain luzea izatea, eta hori, egin dugun, pilotari guztiak daukegun familia, ez, azkenean, behantzako baita txapela. Nola bizi izan duzu zuek txapelketa hau, Madalen? Bueno, txapelketea, hasieran oso orduri ez, azkenean, inoiz ez du batera jolastu eta guretako barrexia zen, baina, bueno, txapelketea aurrera joan alaz gube konfiantzia hartu du, eta, bueno, ez, nik uste txapelketa bore hoia izan dara, eta, maiera ezin hoiakin. Espero altzen duten finalera iristea. Zuek esango duzu ez, baina, bueno, zuek ikusten zenuten, ongi ari zinetela, bai, pentsatzen zenuten? Pentsatu, ez baina, nahi bai. Ilusio hori bai behintzat. Bai, hori da. Iristeko ilusio hori eta nahia geneukan. Hori, igual ez dugu esango lehengo partiduan ja finalean egongo da ez, baina nahi bai. Noiz pentsatu zenuten olatz, behar bada irabazi ezakegu? Partidua egin ala, ikusten genuen irabazten genula, eta ligian bakarrik partidu bat galdu genuen, izan zela Biera eta Usen kontra baita finaleko bikotea. Eta hor, nire uste izan genula ostea, igual egona geha ez, finala hundian. Bai, hor, Madalen, gertatuko da, ez da, pixkanaka aurrera zoaz, eta pixkanaka konfiantza irabazten joango zara zure burua ganala? Bai, ez, azkenean txapelketa baten hasieran sensazioak ez dakotzu ez. Azkenean ez da txapelketan sartuta, baina, bueno, partiduak joan alaz bat, txapelketan sartzen zara motivazio hori lortzen duzu eta, bai, nik uste dut, nola gala. Txapelketak pare bat hilabete iraundu gutxi gora bera, luzea izan da, luzea egintza izue, nola eraman duzu hori? Luzea izan da hori, 2 hilabete egon gabe jokatzen, 6 ligia, finala ordenak egon ziren, guk ez genuen jolastu, baina gu 6 finala egin genuen, eta hori finala, orduan 8 partidu totalen, 2 hilabete. Eta holako txapelketa luzeak ez ditu euki, eta guretzako hori da ez nahi duguna asteburu guztitan jolastea eta partiduak izatea. Finalari buruz ari gara, txapeldunak hementxe ez daudetek. Gogoratuko dugu momentua, ikusiko dugu azken tantoa, ikusiko dugu Madalenek eta Olatzek nola irabazi zuten txapela? Begira. Madalen, gainean bukatu da. 22 eta 11 irabazi dute. Madalen zelaia, 16 urteko oinatiarra aurrelaria, eta Olatz López oilatekoa 19 urte. Ederra, Oso erraz irabazi zuten. Etzen duten espero hain erraz irabaztea, zer? Ez genuen espero olako tanto daukitzea. Azkenen ligian, 22-14 geratu ginen, beraiek irabazten.
eta hori espero genuen. Beraiek irabazi zuten ligilan. Bai, hala. Toma, begira. Eta hori Errebantxa. Bai, errebantxa. Bai, behar bada, favoritoak ez izatearen presio eza, edo izan daiteke lagundu dezake horrek, Madalen? Ba ez, azkenean favorito izatea betia presio bat, baina, bueno, ezakit, gu eskoia zen favorito eta gure lana ingeben. Madalen, esan behar dazuk errematearekin asmatu zenuela. Hemen ditut datuak, 8 tantu egin zenituen errematez, eta beste 6 sakez. Hori ere, bai, horrela irabaztean zer sentitzen da? Hainbeste tanto egiten dituzunean. Bai ez, oso posik, azkenean 14 tanto 22 txikitia posgarretxe da ez, eta bueno, errematian, bueno, enitzan gaizki bili, eta isa da semifinaletan 3 txapa jonebela, eta finalian danak gora fanxatela, eta oso posik. Baina baldikzu zergatik egiten dien hainbeste erremate. Zuk dominatzen duzulako. Claro. Cuidao, hori ere esan behar da. Ni pilotari bila naiz, atzelarik ez pago dominatzen. Cuidao, errematetzeko. Eta zuk ere bipareta eta dejada politak egintzen dituen, tanto politak egintzen dituen. Gustora? Bai, gustora hori nik hori bilintzen atzeko kuadretan ematen, eta Madaleni albezain noben pilota ustekoan horren, eta hori egin zituen gantzak eta gauzak egiteko. Entzun dugu hor, 19 eta 16 urte, Madalen, 16 urterekin txapeldun. Oso gaztea zara? Ba ez, gaztetxua naiz, baina, bueno, saiaketan naiz nire maila irakusten gaztia izan arren, eta, bueno, gaztia izan arren saiaketan naiz. Txiki-txikitatik hasi zinaten pilotan biek, bai. Bai, ni 7 urtetatik nahi bat jolazten. Betianik, ez da? Afizioa sekulakoa umetatik, ez da? Zer zineten, beti pilota, beste kirolik ez? Ni beti pilota. Nik ikusi nuen nean naia zehola jolazten kluban, eta berak egiten zuna ina nunik, beraz, esan nion amari jolazten nahi nola, eta hola esan nintzen, eta honi arte. Ama aipatu duzu, hain zuzen ere lehen sarrenan aipatu dugu, baina finalean, zuen kamisetan, Madalen, zuen amen abizenak eraman zenituzten. Bai, Hori, nondik sortu zen ideia hori? Ez dakit ez, azkenean beti eruaten du lehen abizena, beti aitan abizena zela baita esateko. Eta, bueno, ez, omenaldi maura pentsatu zen aman abizena jartia, bigarren abizena. Eta, bueno, guretako polita izan zen ez, bigarren abizenakin jolaztia azkenean. Nere kasuan mintzat beti amakin ibiltzen naiz frontoian, bueno, gehixenetan, eta inoiz ez dut eruan bere abizena. Eta niretako oso polita izan zen bere abizena eruatia. Oso polita, da ideia osona, da. Zure kasuan zelaia, ez da? Jarri zenuen atzekaldean. Eta gero ekitaldi polit bat ere egintzen duten amaieran, unkigarri izango zen, ez da? Bai, ez gero amari omenalditxo bat inxakoin, eta oso unkigarri izan zen ez, azkenian. Nik uste dut inoiz ez da behila jaso olako omenaldi bat, eta eurandako be espeziala izan zela olako omenaldi bat jasotia egun berezi baten. Olatz, kaldetu beharrik ez dago, baina han zeuden, ez da, zuen bien amak? Bai, han zeuden, bai. Han zeuden, eta bereek zer esaten zizueten ondoren? Bai, nire ama asko emozien hau zen, ezan ateratzea eta guk baita eman genien txokolatezko rosa erramu hori, emozio handia ez, gero aurrezkoa dantzatzea, baita pilotariak, ilusio handiz. Gainera, ama gaur ere hemen dago, Madalen, ez da? Ez da bilemen urti hortxe dago kameren atzean, usi dugu amarekin etorri zaretela, gustora bango dira etxean, ez da? Eta bereziki ama pozik izango da? Bai, oso arro dauz etxian danak, eta, nire buruaz arro, eta ama be oso pozik, bai txapelati, bai torneo batik, eta bai bizidun danak, eta zela ez omenaldixatik. Ez dira sekularritu gurasok pilotan aritzen zinetelako? Normalen neskak, ez dute zer esan nahi, baina normalen neskak edo beste gauza baten ibiltzen zate, edo pilotan ibiltzea gustu hartuko zuten, ez da? Zer? Edo arraro edo ez? Niri beti animatu jaten, nire familia baita pilotaria da, baina, egia zen, 13 urtekin hola, pixkat, ez gurasoak ez, baina hasi ziren bai ezaten, igual palara pasa behar nintzala, o ez zeuden neskak momentu hartan, baina, niri jarraitu nun aurrea, eta Guan ez dute zer esango, lasai. Hori da, eta ez dute zer esaten. Olatzuk bikoteka, hemen lehen txapela duzu, edizio honetan, baina Nafarroan zu izan azara txapeldun. Bai. Ze txapelduzu nahiago? Egia zen nago espeziala izala. Bai? Honek ilusio gehiago egin dizu? Bai, egian, bai. Lehenengo txapelketa olakoa izan dela, luzea eta lan oso nahi dugu biak,
eta agian bai txapela gubilu izan digo. Laguntzaile ona ere izan zenuten, ezta? Juan Martínez de Irujo izan zenuten ondoan. Madalen, zer moduz? Oso ondo ez azkenean. Oso espeziala pelotako erreferente bat aholkoak emuten eukitia, eta oso pozik. Bea euki izanaz, eta bere aholkoak entzutiatik, eta ikasi du bereatik be. Ze aholku ematen ditu olatz, Juan Martínez de Irujok? Partidu honez, ikusten dituen gauzak, hobetzeko nola hobetu honi, eskerrakin ez beldurra izateko sartzeko, edo disfrutatzea baita partiduen, eta partiduan eman daiteken kontzeju horiek.